Badakin alaber ezin edan naitekeela euskerako mintza molde guztietara. Zeren anitz moldez eta diferenki mintzatzen baitira Euskal Herrian. Nafarroa garaian, Nafarroa berean, Zuberoan, Lapurdi, Bizkaian, Gipuzkoan, Alabarrian eta bertze anitz lekutan. Batak erraiten du behatzea eta bertze batek so egitea. Batak aserretzea eta bertzeak samurtzea. Batak giltzea, bertzeak jargitea. Batak atea, bertzeak horta. Batak erraitea, bertzeak esatea. Batak irakurtzea, bertzeak lehitzea. Batak liskartzea, bertzeak ahakartzea. Batak auzoa, bertzeak barridea. Batak aitonen semea, bertzeak zalduna. Finean, bat bederak bere gizara, antzura eta moldera. Eskribatzeaz denaz bezan batean ere, ez naiz egiteko gabe. Zeren, bada honetan ere diferentzia eta bat. Agerketa bat, aparezio bat, izan zen egilea diotsue. Eta gaina, ez bakarrik, ez izteida gaina angiruen sesuaz mintzatzen asulan, baizik eta euskerari lotuta zuen kezkaz. Nik ere, neurea nuen, kezka hori, euskera batua da zalata eta kontu horrekin, eta honek asularrek proposatzen zigun, gutxienez, hizkuntzaren ikuspegitik batasunerako bide bat, iparreko, aldeko eta hegoaldeko hitzak aintzakotzat hartuz. Baina zeren komunski ala eskribatzea nola mintzatzea iduritzen baitzaika hoberenik eta alderrenik, eta ene hau ez baita zurea bezala ez otoi, argatik, argudia eta ez gaitzerran. Honetzaz kontent ez pasara, izu zeuk zeruen moldera eta zure herrian usatzen eta segitzen den bezala. Zeren ez naiz ni argatik bekaiztuko eta ez mututurik gaitzez jarriko. Aitzitik, hau da ni nahi nukeien gauzetaritu bat. Ene zeiu aptur honek kilika zinitzan eta gutizia bertze entzeiu hobeago baten egitera eta ene mengo falten ere erremediatzera. Zeren alatan ez litzateke euskera hain labur, eskaz, ez ertzi, norra munduak uste baitu eta baina dela. Eta gero beste haiku bat, baina azkena kontatuko izbet, badari ala ez bada, euskaldunek bere dute falta eta ez euskera. Eta nik pensatzen dut, gaurko gunean, zoritzarrez, gaurkotasun handia duela esan honek, euskaldunek bere dute falta eta ez euskera. Esate bateko, ikusten ditugu instituzioak eta gero herri mugimenduak eta ze dibortzioak izan diren 25 urte, azken 25 urte hauetan zehar. Baina horiek urra handia dira eta euskerari lotutako kontu batez izango dizuet kontu horrek ere eskatuta gauka. Irutzen baizait, garrantzizkoa dela, eta hori da, Euskal Telebista guztiok ikusten dugu, eta irri edo eragiteko programetan, badakizkizue programak, ze programadia, funtzionak bera, eta askotan, nik guztara ikusten dut, askotan geritzen da naiz horrako galdera batekin eta batzutan asarretu ere asarretzen naiz. Eta zein da hori, euskeraz badikoa gauza nahiko ondo, ezena bat, eta bat batean, erderakala bat, edo erderazko esandi bat, netzat, jende gehienak igual parra ingo du, badirudi, jajajaja, hori jartzen dute, eta parra ingera da, ni aldiz,
Eta ez da honekin ez ditu kritikatzen atzesleak eta atzesleak ona ditugu eta lana beltz egiten dute, baina bai esango niekela, aukerari joan esaten dut, gutxienez, hoi errezkeria handia dela, eta salbuespen gisa erabiltzea ondo dagoela, baina ez arau gisa. Eta askotan arau bezala ikusten dut hori, beti erderazko markulua, euskerak graziarik ezpalu bezala hori dena adierazteko. Eta nire ikusten errezkeria dala, eta hor badia justo mokoraren atxotitzak, lokuzioak, hor badao sekulako aberaztasuna, Koldo Izagirreren lokuzioak, Transio Maria Daskoren atxotitzak, eta hor, nik bezatzen dut sekulako altxorra dagoela. Gertatzarena, horiek, gordiaz mintzatzen baldin bazidean, gaurkotu eta alako trazalazioak egin behar ditugula. Gordia sartzen dezalan tokian, igual kotxea jarri beharko du, ez da izan. Hor, sekulako aberaztasuna dago, eta nire kritika hor, erabat konstruktiboa da, hemen jarria dagoa, inolabez konnotazio moral kondenatorioak dituen gaitzezpendak. Jarko gunean moda jarria du. Baina, bueno, oain itzuliko naiz Axularraren prosara. Bueno, eta oain esplikatu dut ordua aurrera dikoa, niri zer arkitu nuen, hemen idatzia daukat, pixka bat izaharretuta, puxo honek adieraziko luke, euskera nola ezatu nuen nik, edo garai hartako prosa, edo pixka bat esageratuz. Esageratuta gauzak batzutan hobeto ikusten ditu. Idatzargailuak jo du. Pedro Galarri esnatu ginen da. Joseko zazpia. Gero, jaiki eta komunera joan da. Han pix egin eta eskuak garbitu ditu. Ondoren, arpegia. Gero, sukalderantz abiatu eta osaldu egin. Katilu bat jafesne eta dozena erdi bat galeta. Bueno, pixka bat, ezageratuta. Ni ez nago euskera hemen kontra. Novela bakoitza mundu bada, eta novela batian, igual etenka ibili behar den, ni oain arte ez nahi zorrela bilit, ez dauka deskartatua, buruan badauka novela bat, eta oso motxa, esaldi motxak, eta horrela ingonu. Orduan, ez nago horren kontra. Baina, horrek ez du esan nahi, hau bakartzat hartzen detela. Zeta, ni protagonista batzuk nahi baldin baditut filosofoak edo zientzilariak, beste prosa mota batera joberaren. Eta hor, arkitu nuen Axular. Nik konturatu nintzen Axular irakurria da, askotan esaten zuten, fizika Adolfo Suárez eta bakit zuten, etzala euskera gai, fizika adierazteko. Ni hori irakurria da, konturatu nintzen, gai zala edozertarako. Edozein mundu guztiak.